Laura antzekoak direla, igual Jokinenak pixka bat biziagoa baten bat, baina Laura antzekoak, marroiskak eta ongi daude. Ja, bada denboraldi bat molestikin, baina deskantzatzen ari naiz. Espresiki deskantzatu eta entrenamendu gutxi egin, gero partidura ongi iristeko ez. Azkenean hori ongi joaten ari zait, partidu askotan eta hola erabaki dut. Hurrengo urtean final laurdenetan sartzea izugarrizko paria da eta hori aurrepauso handia da eta orain larunbatan partido oso gogorra, baina alare oso polita eta ongi jokatzen du. Sakea klabea izaten da partidu askotan, batzutan hobeto sakatzezu, bestetan bazuzu hainbeste ongi sakatzen, baina nik uste klabea dela eta lehenengo tantoa eta konzentratuta eta bertzara. Pelota honak iruditu zezkit, eskumentzat ondo sartu zezkitenak, gero beti izate deuna. Hemen xoa ematei hau eta pelotan salida eta abiadura ikusteko askotan partidu hobeto ikustea ez. Hemen lautik laua xoa eman da ez da erresa, baina esate izutena. Iruditu ze material hona dela eta goga hondikin larun bateako. Eguna hondie, saria hondi izango irabazte honantzako eta partidu oso garrantzitsu. Azken semifinal bat, partidu oso zaie eta oain arte txapelketan behak isto maila eman dut eta aurkari oso gogorra izangoa, baina pres nau, momentu zaiek pasatut eta horrek indarra emateit eta goga hondikin. Hain nuke, behak sake daukenen da gorrin eta moztea.